Bueno, gaurkoan urtero bezala, urtarrileko hilabetea iritsi eta hola sagardotegira etorri gara, denboraldi honetan, sagardoaren dastaketa nola egingo den ezagutzeko eta horretarako gurekin Iñaki Bengoetxea daukagu. Kaixo Iñaki, konta iguzu, nolakoa izango da denboraldi ezoiko hau? Bueno, ez dakit, nean nola izango den, baina nahiko estu izango da eta ez dakit, arrankatzen dugun poliki, eta oso desberdin izango da urtengo. Nik uste jendeak errespetatzen duen, protokoloak eta pasatzen poliki urtian aurrea. Normalean, urtarrileko hilabetearen inguruan, hemen holan bertan, txotxi irekiera ekitaldi hori atolatu ohi duzuen, aurten nola imaginatzen dut ezinezkoa izango dela horrelako zerbait egitea, ez? Ezinezkoa da, jendeak gogoak indago galdek aidie batzue, baina ezin da, lehengo lagun arteak, lehengo kuadrilak ezin die, talde txikitan jarri beharko da, eta ikusiko da, poliki, gaua espaute libratzen, iguarditan bakarra zeiten dugun, asteburuan. Azken finean, pandemiak baldintzatutako urtea izango da hau ere, aurreko denboraldian ere eragin hori nabaritu zenuten, ezta? Eta gero baldintza gogorra, batez ere aurten ere gau ez badute irekitzen lehen esan duten bezala, iguarditan ez da inbeste jende animatzen sagardotak gira, asteburun bai. Baina, nola joten gehan, udaran desberdin da, jendeak gehiago izan da, denbora hobegoa, terrazan, baina sagardotegi batera, aste unian iguardean, saiatako gea, zerbizio ematen etortzen bada jendea, baina ez dakit, ikusiko dugu. Azken finean komentatzen zenuena, ez? Sagardotegiaren kasua nahiko berezia dela zentzu horretan, ez? Jendea normalean altxe egiten da, sagardoa batera hartu, musika, dantza, hori nahiko batera ezina da egun egoerarekin, ez? Bai, batez ere, segun ze jende juntatzen den, bai. Eta, beharko da desberdin, eserita beharko da hartu, gu pitxerragin beti izan dugu joera, ez dugu behin utzi, lehengo legezarrea. Aurten ere ondotorriko joan mailetan pitxerretan zerbitzeko, eta gero ze kopuru guztien duten, igual txotxemat, eskaintzia ongo da. Baina momentuz iserita eta, txintxo esaten den bezala. Eta zentzu horretan, denboraldi berri honetara begira, ez dakiz zen neurria aurre ikusten ari zareten, hori distantzian kontuarekin edo edukierarekin konturik, nola planteatzen duzu urtea? Momentuz ez dakigu, astelenian zango duela 11 urkullu, eta ez dakigu, zertikan leheno tabakoekin zer pasazion, hainbeste banpara, hainbeste jendek inbertitu ganun, gero azkenin dena debekatzeko. Hau ere ez dakigu, ezin ditugu neobrik hartu bat-batin eta dirutzak ere gastatu. Batetik garai honak ez dielago, eta bestetik ikusi gainean, nik uste moldatzen honborko dugula poliki-poliki, eta jendia datorrenak kontzientziatzen. Zertea datorren, nola datorren, eta ze garaitan gauden. Eta hor moldatu horko da. Joarden urtean adibidez nobedane nagusietako bat izan zen parrilla berria estreinatu zenutela, ez dakit nola funtzionatu zuen edo pozik altzabedeten emaitzarekin. Oso gusta, oso ondo, parrilla egin esito bat izan du da, bere temperatura mantentzen du txuletari barrendik, eta jakia oso ondo atetzen du, karamelizatzen du kanpotik eta barrendik oso bero. Eta hor azertatu genuen. Eta aurtengoz momentuan ez dago besterik, eta poliki parrilla hor dago, jakiek onak hor daude, eatekoak uste sagardua galegin du ginen onak egiten, birusa ez dut atakatu, eta hor daude. Etortzen den jendiak izan zala aukera pixkat be kontzientzi batian dastatzeko, kupela desberdinatik emateko asmoa badego txarrotan ere, eta, usten diguten neobrian, elkar ulertuz disfrutatzen dugu. Gero, imaginatzen dut ere, aurten ikusi dut, sagardo botila berria atera duzutela, ez pixkat nobedade gisa. Bai, egin nuen, produzio limitatu bat, oso botella gutxi, baina manunak, beko kupela, aurten adibidez ez dut bete, nobedadetoko bat hori da, 22 urtean, horren galdia galdituko dena utza, zertikan ezin gera mugitu, orduan Borniolan barruan alperri nuen, sagardoa.
Eta ez disfrutatzekotan ezen hon, bueno, pues, penakin egongo gara, baina ez dugu beteko. Nobedade bat hor geldituko da, urten gori. Eta batez ere, haren partez egin nuen, manuna batzuk bete, eta jendeari aukera izateko, nahi zuenak erosi, edo, bueno, horre ibili naiz, bueno, oso produzio txiki egin duten, baina aukera hori eman botila handian dastatzeko beko kupelatik, ez? Berezitasun badu kupelarek, ez du karbonikorik, ez du kontrol temperaturarik, ez du ezer edukitzen, lur azpian dago, 13 metro altueran, eta bere borniola barruan, eta zuola izena horrekin ate genuen manuna batzuk. Primeran, eta ezakitzen zorretan ere, igual pandemiaren eraginez, igual jendea gehiago animatzen ari den, etxetik sagardoa erosi, eta etxean bertan kontsumitzera, edo zentzu horretan, zerbait aldaketarik nabaritu aldu zuen. Bai, jendea aita animatzen, bertea etorri eta erosten, eta gero dendatan ere ikusten du konsumoa badagola. Pixka bat Europa edo Frantzialdeko estiloa da hori, baina bai, jendea ari da, eta ez da txarra sagardoa dastatzea, ez? Orduan, horrek esan nahi du jendea baduela gogoa sagardoa edateko, eta, poliki-poliki, beste aukera hori izaten duen. Eta urtengo sagardo ekoizpenari dagokionez, ez dakit erreza izan zaizuen, adibidez martxo eta apirileko hilabeteetan etxean gelditu ginen, sagardo ekoizpenean nolabaiteko eragina izan aldu pandemiak ere prozesuan esan nahi dut. Bai, izan du da kaso bat, oso sagar gutxi izan du dena, oso, nik uste azken 20 urteotan izan duen eskasena kosetxa, eta ez digu gaizkit horreiz, zertikan aurreko urtekoak bagintun, sagardo honak, kopeletan, ondo edukita, eta esan genuen, bueno, aldi horretik naturala ondo betxu sagardo gileari, bestela ez genuen jakingo zer egin, hainbeste sagar egin, aurreko urtean 19 izan duzen sagarpile egin, eromena bat izan duzen, nun empleaturik, baina, bueno, aurten hor, genuen kabida bizarran ondo sartu dire, ekoiztetukoak, eta ondo etorri zaigu. Kosetxa eskaxa hori, urte eskaxaren zat. Eta sagardoaren baldintzei eta ezaugarriei dagokionez, zer esan dezakezu aurtengo sagardoaren ezaugarrien inguruan? Sagardo berez kalitateko iruizena, gorputzaduna, kolorez eta abar, eta uste dut eman duen kosetxa ona eman duela sagaztiek. Magarilen zauntena, ez da izan du kosetxa normal bat, oso eskaxa, baina, bueno, eman duena oso ona eman du, zertikan beroa asko intzuen, uda azkena ere nahiko ondo, eta, bueno, graduz, ate da oso sagardo ona. Printzipioz, hori komentatu duguna, ez? Zalantzaz eta ez jakintasunez betetako denboraldia, baina ezakin nola planteatzen dituzuen, hola sagardotegitik datozen denboraldiak, edo ekoizpena murriztea edo aurrikusten duzu datozen denboraldietara begira? Bueno, momentuan hortik ez dut pentsatzen. Ekoizpenak hor daude, naiz hasikoan sagaztiak ateratzen, eta ditugunak kontu hor ditugu. Nik uste buelta emango dola eta jendeak konsumituko dola. Azken batien txotxean ere parte bat zen, baina, bueno, terrazak eta irekitzen badi udaran, berriro konsumituko sagardo udaran. Nik pentsatzen dut, alde hona ikusi nahi dut. Pixkat perspektiba horiekin udara etorriko dela, aber negu partietu da berri hau jarra pasatzen dugun aurrea, eta pixka bat horria pasatzeko urtia izaten den, eta berriro heldutzen digun lanari, gure bideari. Primeran, Iñaki, babexe izan daena, eskerrik asko zurean hartzagatik. Eskerrik asko zurean.